Mundu moderno eta zabal honetan, hizkuntzen garrantzia egunetik egunera areagotzen ari da. Gaur bertan, Angeles Iztuetak ere aurkeztu do, iruebikoitza3.com. Etengabeko prestaketa behar dugu. Zuen seme-alabek gazteleraz eta inglesez gain, euskaraz ere trebatu eta bizitzako benetako aukera eman nahi zaie. Hiztun elebidunak nahi ditugulako. Bakoitzaren ezaugarriak eta bizipenak errespetatuz eta kontuan hartuz. Hizkuntza normalkuntza plangintza mota bada formulazio globala duena. Hezkuntza komunitate osoa kontuan hartzen duena eta egoera ahulduen dagoen gure hizkuntza indartu nahi du. Zoritxarrez, euskararen egoera ez da egoera normalizatu bat. Euskara ezin dugu edonorrekin eta edozein testu ingurutan erabili. Gure hizkuntzak ezin ditu hizkuntza batek dituen funtzio sozial guztiak bete, ez baititu aukera berdinak. Neska mutil askoren kasuan gainera, eskolara bakarri mugatzen da aukera hau batzutan. Horregatik, eskolatze eremu honetan eraginkorrak izan behar dugu. Arduratsu jokatu behar dugu. Ezin diegu gure seme-alabei aukera honi galtzen utzi. Etekin guztia eta behar diogu eskolari. Neska mutil trebeak nahi ditugulako. Hizkuntza batean, zein bestean. Horretarako zer egiten da hizkuntza normalkuntzan? Hortxe jarri dituzte diapositibak, ikaslearen eremu guztia kontuan hartzen dira, eta euskararen erabilera areagotzea bultzatzen saiatzen gara. Neskamutilen jarduerak, bai gelan eta bai gelatik kanpo kontuan hartzen ditugu. Mundu mailan baita ere hizkuntzaren didaktikan, da lehen aipatu duen bezala Sharon Manrique eta ados nago, hizkuntzen didaktikan dauden ikerketa, ekarpen eta aurrera pausoak kontuan hartzen dira. Gizartean eragiteko konpromisoak bultzatu egiten ditugu, aldiran neurrian. Irakasleen prestakuntzan saiatzen gara sustatzen eta bultzatzen. Eta gure kulturaren ezaugarria gaztu gabe, kultura azken batean ondare unibertsala baita. Hortxe daukagu, ez da gehiago jarriko diguten diapositiba, bertsolaritza proiektu bate bada, eta gaur ikusi ditugu hemen ere bi ikasle bertxotan. Eta ni nahiago nuke ere bertxotan egin izan manu, asko ze politiago baita, ezta. Gaurko egunean, inoiz baino beharrezkoa bada hizkuntza aberastasuna mantentzea. Errezegi aldatzen dira gauzak. Hizkuntza hiztunik gabe ez da ezer, baina ez da ere gu hizkuntzarik gabe. Bada filosofo bat Gobart, esaten zuena, ez dago hizkuntzarik ez bada norbaiten lenguaiaren bitartez, norbaitentzat kultura berezi batean. Azken batean, hitz gutxitan esateko, bizigaren herria eta bizi dugu mundua uztartu nahi ditugu. Ez baikara elementu solteak, isolatuak, galduak, antzinako oroigarri bat. Gizaki soziala gara. Munduarekin harremanak nahi eta behar ditugu. Elkarrekintzaren bitartez ikasten baitugu. Bestalde, teknologia berriak, pentsatzen jarriko dutela beste diapositibaren bat, badakizue gaur egun teknologia berriek ze aukera ematen diguten horretarako, elkarrekintzarako eta harremanak garatzeko. Hezkuntza sailak Murumendin premia planare txertatua du, eta helburua ikasleak trebatzeaz gain, eguneroko ikasgaietan kurrikulumean erabiltzea eta txertatzea da. Mundu berri bat eraikitzen ari gara guztion artean, izan dezagun adorea, habilidadea eta konpromisoa hobea eraikitzeko. Mila esker eta zorionak. Bueno, eskaini diozu tartetxo bat, Peio? Prestaketari. Bueno, ja salatu gara izken txampan, Bai, ala. Ja jende galdetzen haituko da, zenba gelditzen da, zenba. Gutxi gelditzen dela uste dut. Gutxi gelditzen da? Bai. Aber, Ez dakit ba, oain norbait uste dut horri behar. Arritzekoa. Arritzekoa.
Harritzeko. Baine. Nor montatu du, eskenatokia. ¿Por qué no nos has avisado? Venimos con el buzo y las herramientas. Lasai, eske gaur eszenatokia, eske dola itxek utzi digu gaur lokala, eta eszenatokia montauta zeon. Ez dakit ba. ¿Nos vamos? Bueno, llega el carnaval, tenemos que montar la carroza. Vale, pues. Agur. Hala, mila esker. Bai. Bueno, berriz ere ni uste dut Begoñaren... Oi, mikrofonoa. Berriz Begoñaren presentzia behar deu. Kaixo, gaurko ekintza honen asmoa, askotan esan dugu, baina 25 urte hauetako ibilbidea adieraztea izan da. Ibilbide honetan, pauso asko eta asko eman ditugu eskola komunitateko partaide guztiak. Lan eta ilusioa handiz urraturiko lana izan da, momentuan momentuzko beharrei aldan edo altzan erantzunik onena emanez. Oso harro gaude egindako bideaz, eta hemendik aurrera ere trinko jarraituko dugu lanean. Lehen ikusi duzuen zuaitz horren sustraiak sendoagoak bihurtuko dira. Enborra ere gehiago gorpuztuko da, eta hor azaldu dien adarrei proiektu horrez gain, proiektu berriak ere, adar berriak ere sortuko dira. Beti ere, guk nahi dugun frutu bikain hori lortzen jarraitzeko. Ekitaldiaren azken uneetarak iritsia gara, eta orain hitza luzatu nahi diot Beasaingo alkateari. Patxi Plazaola jauna. Arratsaldeon guztioi. Ikusitakoa ikusi ondoren, gure hitzak soberan daude. Hala ere, Murumendi ikastetxeko familia osatzen duzuen guztioi, zorionak urte hurren honetan. 25 urteko ibilbidea arrakastatsua ondo baino hobeto agertu diguzue emanaldi honetan. Zuenen eguneroko lanean ondo asko uztartzen dituzue persona eta taldea. Kritika eta askatasuna, lan metodoa eta teknologi berrien erabilera. Hori dena aurre eta gaztetxoak partaide eraginkor izan daitezen gure gizarte globalizatuan. Beasaingo alkate bezala, harronago gure udalerrian, Murumendi ikastetxe bezalako erakunde aurrerakoia eta berritzailea izateagatik. Eskerra beraz, Murumendi ikastetxeko famili ugari honi. Ziur bainago, zuen geletatik pasatako personek, Beasaindar jator eta zintzo izan direlako eta izango direlako. Horrela jarraitu eta egunoroko lanean gaur duzen ilusioa eta kemena indartu. Zorionak eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Patxi, zure hitz hauengatik, eta Beasaingo udalai ekitaldi hau martxan jartzeko emandako errestasun guztiagatik. Eta orain hitza luzatu nahi diot, hizkuntza sailaren izenean hemen daukagu Gipuzkoako lurralde ordezkaria, Juan Arrizabalaga jauna. Kaixo, arratsaldeon, eta ezer baino lehen, nire zorionik handienak bi arrazoirengatik. Lehendabizi 25. urtemuga egin duzuelako, eta bigarrenik gaurko ekitaldi eta saio honengatik. Benetan, niretzat oso unkigarri izan da, eta gozada bat izan da, hemen egotea, beraz, nire eskerrik handiena. Beste alde batetik, esan behar nituen eskema guztiak puskatu zaizkit. Zeren esatean ikona zan pixka bat, zeintzu ziran lurralde ordezkari bezala gu genituen helburuak, baino gehienak hemen isladatuak izan dira. Osea, ni ez naiz